Guardiatik abiatuko gara. Torres okindegiak, herriko okindegi bakarrak, ateak itxi ditu. Urte luze zabalik egon ostean, hurbileko artisau okindegi honen historia ezagutuko dugu. Albistegian abadinora joko dugu, eta San Blas eguneko azoka laburbilduko dizuegu. Enkarterriko astoa bertoko zaldi arraza bat da, eta gure abeltzaintza ondarearen parte da. Tamalez gaur egun galtzeko arriskuan dago. Azkenik, Arabako Herriosako inausaldia hitz egingo dugu. Señorío de las Viñas eta Pascual Larrieta upategiek azalduko digute inaustea zertan den. Landa eremuetako eta herri txikietako bizimodua gertuko merkataritzari estu lotuta dago. Familia negozioek bizitasuna ematen diete udalerri txiki bakoitzeko kaleei. Arabako hegoaldean, Guardiako herriak ederki gordetzen du landa giroa. Gertuko saltokiek pertsianak igoala, kale estu eta xarmagarriak esnatuz doaz. Saltoki hoietako asko 100 urtetik gorakoak dira, badituzte ondoan saltoki berriak edota negozio zaharrei erreleboa hartu dietenak. Torres okindegia da herrian geratzen den ogilantegi bakarra eta ateak itxi berriak ditu. Halere, egungo jabeek erretiroa hartu ondoren, negozioa eskualdatzeko proiektua bide honetik doa. 100 urte luzez, Guardiako herritarrak ogi bikainez zornitu dituen negozioaren erraiak erakutsi dizkigu Mari Josek. 50 urtez lantoki izan duen lokalean sartu denean, hunkitu eginda. Pues ahora mismo ya me estoy emocionando. Dagoeneko hunkitzen hasi naiz. Bizitza osoan ez baitut besterik egin. 40 urte lanean joan zaizkidala esaten dudanean egia da. 40 urte joan zaizkid lanean, baina aurreko 17 urteak ere okindegian joan zitzaizkidan. Ni okinen alaba nintzelako. 57 urte ditut, pentsa ba. Bizitza osoan okina izan naiz. Osta iristen nintzen Salmaira eta amak esaten zidan. Gera zaitez pixka batean otordua prestatu behar dut eta, edo asteburuan dendan geratu behar duzu. Eta egun batean nire buruari esan nion. Neba erretiroa hartzera doa eta ez dut belaunaldi erreleborik. No tengo relevo generacional, pues... Torres okindegiko makineria egoera ezin hobean dago lekukoa hartzen duenarentzat. 1986an okindegiak etenaldi bat egin zuen instalazioak berritzeko. Makineria lantegi baten funtsezko zatia da. Torres okindegia ogietan, Guardiako ostopil klasikoetan eta pastetan espezializatuta egonda. Hori guztia jarraipena izango duen zigilu propio batekin. Hori delata, Mari Jose okindegian ore ama duen ontzi bat utzi du, ogiak egiteko funtsezkoa. Bueno, pues esto que tengo aquí... Honako hau ore ama da. Datozenentzat gorde dut. Torres okindegiko ore ama izan dezaten. Ogi orea altxatzen laguntzen du. De la masa. Lantegi ondoan eta Guardiako kale nagusiari begira saltokia dago. Mari Josek urte asko igaro ditu erakusmai horren atzean. Mi tía era la que hacía las... Izebak pastak egiten zituen. Izeba ia beti gurekin egoten zen, eta ni saltzailean nintzen. Hasieran, denda utzi eta labera joan nintzenean, denda faltan botatzen nuen. Denetik baitzen, kabinete psikologikoa, etxe agentzia, lanpostu zentroa, paketeria biltegia. Mesedez, eman hau berendiari, pakete hau sendiaren zata. Bezeroekin tratu handia nuen. Muy directo. Hainbeste urtetan pasadizo ugari bildu ditu, baina leihoa apurturik barrura sartu zen betizua etzaio ahaztu. Irudi birala izan zen. Bueno, era acción de gracias y... Esker remate eguna zen.
Bazkaria genuen eta entzierroa ikustera igo nintzen. Halako batean, senarrari deitu eta esan nion. Paco, behia leiotik sartu zaigu! Eta berak, bai zera. Eta bai etzezetz ari ginela, bideoa iristen hasi zitzaion jendeari. Urteak igaro dira, baina jendeak oraindik ere esaten dit. Zu behiaren azara! Eta argazki bat eskatzen didate. Saltokian, Torres okindegiaren historia kontatzen duten argazkiak daude. Gitarra batekin agertzen den gizona hau Aitona da, Aitona Luis. Egi esan, bere bizitza osoan ez zuen gitarra jo, baina. Gure familian okindegia hartu zuen lehena izan zen. Hau gure aita da, nire beste Aitonarekin. Artzaina zen, baina lagundu egiten zigun. Egur labean beti egin ditugun ostopilak egiten agertzen gara hemen. Hau gure ama da, erroska bat egiten agertzen da. Etxerako izango zen, hemen ez baitugu inoiz erroskarik saldu. Hemen kokoak egiten ari da, labeza harrean. Gure historia da. Es un poco la historia. Guardiako herriari bizirik atxikitzeko orduan, herriko denda txikiek zeregin benetan garrantzitsua dute. Maite de Marcosen dendan 100 urteko beste negozio baten berri eman digute. Maitek 2010 urtean hartu zuen erreleboa. La tienda es más que centenaria, pero... Dendak 100 urtetik gora ditu. Baina nire familiak, de Marcos sendiak, 80 urte daramatzagu. Nik 2010ean hartu nuen. Eta aurrekoen moduan gobernatu nuen. Merkataritzak erabateko garrantzia du. Dendarik gabeko herriak hil egiten dira. Pena da lonjak utzik eta pertsianak jaitsita ikustea. Dendak zaindu egin behar dira. Hay que cuidarlo. Mari Josen ustez, saltokiak herrigintzaren parte dira. Que un comercio... Saltokiak herrigintzaren parte dira, eta zaindu ezik, desagertu egingo gara. Ez baita erraza. Elkar zaindu behar dugu, eta daukaguna baloratu. Gure herrian Madalena bat inoiz dean ez duten aurrak egotea ere? Gure seme-alabei Madalena egin berri bat ematea baino gauza hoberik? Madalena, croissanta, ostopila, ogia, zoragarriak dira. Ez dira produktu izoztuak edo arraroak. Horregatik daukaguna zaindu egin behar dugu. Por eso hay que cuidar, hay que cuidar. Torres okindegiak ateak itxi ditu aldi baterako. Halere, udalerriko okindegi bakarrean erreleboa prestatzen ari dira. Zorte on ekintzaile berriei eta gure eskerrik onena Torres familiari hainbeste urtetako dedikazioagatik. Otsailaren 3an astelena, San Blas eguna ospatu zen Euskadiko herri askotan, baina ospakizunik aipagarriena Abadinokoa izan zen zalantzarik gabe. Abadinoko San Blas eguna inguruko abeltzainen erakusleio aparta da. Bertoko abere arrazei ematen zaien arreta berezia nabarmena da hemen. Ardi, hauntz, zaldi eta behi arrazak haietako batzuk galtzeko arriskuan, bertara ekarri zituzten, jendartean haien ezaugarriak ezagutarazteko. Poliki-poliki, azoka eremua jendez betetzen hasi zen. Baserritarrek Abadinoko azokaren garrantzia azpimarratu zuten, saltzeaz gain, bezeroekin eta lagunekin egoteko aukera ematen dielako. Lezamako upategi batetik gatoz, Erdikoetxe izenagaz, eta gaur ekarri dituguna gure produkturik onenak, San Blas guretzako azoka nahiko importante bat da, eta uste dut erakusleio oso ona dela gure produktuak erakusteko. Importantzia handia dauka, gure bezeroak azkenean ingurukoak dira, eta eskaparate oso ona da beti Abadino, jende asko etortzen da, eta produktu berriak ezagutu eta probatzeko aukera ere ematen digute. Jakina, Abadinon ez ziren falta izan San Blasetako erroskilak eta kordelak.
Enkarterriko astoa bertoko zaldi arraza da eta galtzeko arriskuan dago. Sailkapen horren barruan, haren egoera oso larritzat jotzen da. Lurralde bakoitzean 250 asto daude erroldatuta, baina 5.000 egon beharko lirateke guztira haren egoera zaila gainditu ahal izateko. Elorrioko Lekeriketa auzoan, Xabier Iturriagak Teresa eta honen alaba Mirian hartu ditu bere etxean. Enkarterriko asto arrazako buru batzuk erakutsiko dizkieta. Xabierrek arraza horretako 23 asto ditu duela 25 urtetik. Astotxo hauek 3 urte dituzte eta errapetik elikatzeari utzi diote. Haien artean badago har bat, eta Teresak azitarako eramango du. Odolkidetasun arazoak ekidin nahian, elkarteko eta federazioko kideen artean harrak trukatzen dituzte. Baserritik gertu dagoen beste lursail batean, Xabierrek asto helduak ditu. Teresa, Asbizbuen elkarteko kidea da. Asbizbuen Enkarterriko astoaren Bizkaiko elkartea da eta federazioan dago. Mirian asto honen gainera igo da. Oso hotzanak dira eta terapia egiteko erabil daitezke potxokak erabiltzen diren bezala. Oraingoz, mendian belar sastrakak garbitzea da haien jarduera nagusia, lurrak garbitzen haiek bezalakorik ezpaitago. Teresak elkartearen eta federazioaren zereginak azaldu dizkigu. Unir a todos los ganaderos. Enkarterriko astoak hasten dituzten abeltzain guztiak batu, elkar ezagutu, eta arrazaren ezaugarri genetikoei eutsi. El tema genético de la raza, evitar que se pierda. Horretarako sortu dira elkarte hauek. Helburu nagusia, arraza ez galtzea da. No perder la raza. Pixkanaka buruko purua handituz doa, baita haien kalitatea ere. Hal ere, oraindik lan asko dago egiteko. Bueno, la raza está en peligro de extinción. Arraza galtzeko arriskuan dago. Eta egoera larrian. Euskadi osoan, Enkarterriko 800 astotxo daude. Beraz, oso gutxi dira. Ezin dugu honelako ondare genetikoa galdu. No podemos perder ese patrimonio. Arraza azoken eta lehiaketen bidez sustatzea garrantzitsua da. Gordexolan urtero antolatzen duten lehiaketa monografikoan Enkarterriko astorik onenak aritu ziren lehian. Xabierrek har eta eme irabazleak ditu hemen, bikainak biak. Estamos ante un auténtico campeón. Benetako txapeldun baten aurrean gaude. Txipiroi du izena, eta aurten, Gordexolan, Euskadiko lehiaketa morfologikoan lehena izan da. Sen nonekoak direnez, pistatik ibiltzen, bueltak ematen, eta jendaurrean ez beldurtzen irakasten diegu. Hori garrantzitsua da. Baserrian praktikatu ondoren, lehiaketara irten aurretik, eskuila zorraztu eta apatxak konpontzen dizkiegu. Gero pixkanaka, azoketan ondo portatzen ikasten dute, jendeaz beldurtu gabe. Y que sea sociable y no se asuste de la gente. Teresak Enkarterriko astotxoa deskribatu digu. Batez ere, tamaina txikiagatik nabarmentzen da. Tiene una cabeza mediana. Buru ertaina dute, belarri txikiekin. Belarrietan ez dute hilerik. También los ojos tienen Eper begiak dituzte. Arbendol litxurakoak. Mutur zuria. Hankak ondo jarrita, zuzen. Apatx txiki eta biribilekin. Redondeados. Pesa. 200 kiloko pisua dute. Bizkar zuzena dute. Eta atzealdean isatsa dago. La cola característica de ellos eta isatsaren amaieran xerlo zuri handi bat. Bere berezkoa. Tripa ere zuria dute.
Hoiek dira, arrazaren barruan egoteko bete behar dituzten ezaugarri morfologikoak. Hay que cumplirlas para estar dentro de la raza. Otzana izaki, oso arraza aproposa da bai mendiak garbitzeko eta mantentzeko, bai konpainia animalia gisa edukitzeko. Estos burritos están perfectamente adaptados. Astotxo hauek gure lurraldera ezin hobeto egokituta daude. Bertakoak baitira. Naturak berak hautatu ditu. Oso lagunkoiak dira. Baserriko lanetan aritu dira beti. Astoek zelaiak garbi mantentzen laguntzen dute. Sasiak jan eta zelaiak garbi zaintzen dituzte suteak prebenitzeko. Ikusten duzuenez oso ondo moldatzen da aurrekin. Con los niños, ayuda. Arraza honek ia ez du ukulurik behar, beraz abeltzaintza estentxiboaren eredu gero eta zabalduagoan ezin hobeki moldatzen dira asto hauek. Para el paisaje y para... Paisaiarako eta ingurunerako. Zelai hauek guztiak haziendekin zaintzen dira. Garrantzitsua da lurrak ondo kudeatzea. Abereek ez dute beti leku berean bazkatu behar. Aitzitik, urtearen eta eguraldiaren arabera, zelai batetik bestera eraman behar dira. Belar kantitatearen arabera. Pues se lleva a otra campa. Enkarterriko astoak urtean behin erditzen dira, batez beste 40 urtez bizi dira eta 20 urte bete arte kumea izan dezakete. Ematen duen etekin ekonomikoa zarago, arrazau gure abeltzaintza ondarearen parte da. Bertoko arrazak baliotsuak diren arren, askotan galduz joan dira, dela mekanizazioagatik, dela abeltzaintza ereduetan izandako aldaketengatik. Por eso estamos las abeltzainen kezka nagusia, gure astotxoen ezaugarri genetikoei atxikitzea da. Ezaugarri genetikoak ez ezik, lurraldea ere zaintzen dugu. Ingurunea zaindu egiten dugu. Tradizioei eusteko eta daukaguna ez galtzeko modu bat da. Y no perder lo que tenemos. Enkarterriko astoak hazten dituzten abeltzain ia guztiek lanaldi partzialean egiten dute lan. Eta eurak dira bermerik onena, garai batean Euskal Herriko baserri gehienetan ikusten zen arraza honi eusteko. Hotza iristearekin batera, Arabako Errioxako mahastiak lozorrotu egin dira. Kanpaina berriaren lehen laborantza egiteko unea da, baita garrantzitsuena ere. Inausteko garaia da. Hilabete hauetan eta loraldia hasi aurretik, Arabako hegoaldeko upategi bakoitzak bere inausketa erritmoa ezartzen du. Señorío de las Viñasen, Lasernan, inausten amaitu dute. Familia upategi txiki hau Kontxik jarri zuen martxan 1982an, baina ordurako familiak ardoa egiten zuen Lasernaren erdian zegoen leku batean. Gaur egun Kontxik berak darama upategia Rebeka eta Erika alabekin batera. Señorío de las Viñas, laugarren belaunaldiko familia upategi bata. Hasieran, beratze karbonikoko ardo beltzak egiten hasi ginen. Gero, evoluzionatuz joan gara, eta gaur egun daukagun ardogama guztia ikus dezakezue hemen. 7 ardo beltz ditugu. Erreserbandiak eta autore ardoak barne. Ardo zuriak eta gorriak ere egiten ditugu. Gazteak. Etxean erabiltzen dugun mahatsu guztiak gure mahastietakoa da. Hemen Arabako Errioxan 12 hektarea ditugu. Dena da tempranilloa, 105 izan ezik, hori grazianoa baita. Biura pixka bat ere badugu, batez ere mahasti zaharretan, eta ardo zuria horrekin egiten dugu, biurarekin.
Ekoizten dutenaren parte bat esportaziorako da. Bueno, pues hemos estado haciendo... Asiara eta Europara esportatzen aritu gara. Baita Afrikara ere. Inguruan ere saltzen dugu noski. Gasteizen, Logroñon, eta hainbat banatzaile ditugu Espainiako zenbait probintziatan. En diferentes provincias de España. Behin Lursailean eta Lorenzok lagunduta, mahatsonduen artetik paseatu da. Lursail zaharra, ez da oso emankorra, baina kalitate handiko mahatsaleak ematen ditu. Con este trabajo de poda lo que hacemos... Inausketari esker, anduien karga erregulatzen dugu. Eta gure premium ardoetarako behar ditugun mahats mordoak lortzen ditugu. 5 haien punta utzi ditugu. Haien punta honi 2 begi utzi dizkiogu. Bestea begi itsua da. 2 begi hauek egunen batean, mahats mordo bihurtuko dira. 2 haien sortuko dira eta gure mahatsa hortik aterako da. Nuestras futuras uvas. Lorenzok nahiago du eskuzko guraizeekin inausi, guraize elektrikoekin baino. Lorenzok beti inausi du eskuko guraizeekin. Uste baitu emaitza finagoa dela. Hotz egiten duenean inausten du. Eta besoak eta gorputza etengabe mugitzen dituenez, hotza hobeto jasaten du. Dena den, nire ustez, horrela egiten dute hobeto moldatzen direlako. Eta anduia nahi duten bezalaxe uzten dutelako. Más adecuada a lo que buscan. Begi itsua izeneko teknikak landaria babesteko balio du, loraldia hasi ondoren izotza egingo balu. Hau, 2 begiko inausketa da. 2 begi emankorrak dira, eta bestea itsua da. Izotz gogorra egingo balu, goiko 2 izoztu egingo lirateke, eta begi itsua latente geratuko litzateke. Honek, hurrengo urteko inausketarako balioko liguke, izotz handia egingo balu. Muy abrupta, no? Laserna utzi eta samaniegora jo dugu Pascual Larrieta upategia ezagutzeko. Rosa eta Miguel Ángel, Mikel semearekin batera, upategi ondoko lursail bat inausteko prestatzen hasi dira. Aurre inausketa egina dago eta Miguel Angelek azaldu digu zertan datzan. La prepoda es... Aurre inausketa haienak garbitzean datza, erosoago inausia izateko. Gainetik pixka bat garbitu eta horrela, anduiaren eraketa erraztu egiten duzu. Anduiari forma eman behar zaio. Anduia lantzen jakin beharra dago, landarea ez behartzeko eta kalitate ona lortzeko. 6 begi utzi behar dira, 3 begi alde bakoitzean. Haien punta bakoitzak 2 begi ditu. Parraeran 3 utzi behar dira. Kopaeran berriz 4 edo 5 utziko ditugu gutxiago ekoizteko, baina kalitate handiago. Aurre inausketak haienekin istripuak izatea ekiditen du. Sí, hay que tener cuidado con... Bai, istripuekin kontu zibili behar da. Haien batetik tiratzean begian jo zaitzake eta mineman. Andui bakoitzari begiratu eta esaten duzu. Denak dira desberdinak. Hektarea batean 3.000 egon daitezke. Eta denak dira desberdinak. 2 andui berdinik ez dago. Denak ez dira berdinak eta horrek zer pentsa ematen digu. Inausketan landareari forma eman behar zaio. Hay que formar. Mahastizain gehienek bezala, inausketa da gogokoen duen kanpoko lana. Jostagarria da eta andui bakoitzari forma emateko balio du. Es la mejor labor, la más... Lanik onena da. Artisabuena, politena. Izan ere, zure nahierara egiten duzu, eta aztertzera eta pentsatzera bultzatzen zaitu. Inausteko izerdiak geldirik egon behar du. Izerdiak 2 prozesu ditu, bata gorantz eta bestea beherantz. Badakigu landarean izerdia azaro edo abendu aldera gelditzen dela. Orduan inausten has gaitezke. Eguraldia aldatzen ari dela ikusten badugu, itxaron egin behar da, temperatura egokia izan arte.
Baina landareak berak esaten dizu. Izerdia mugitzen ez denean, inosketa has daiteke. Se empieza la poda. Miguel Angelek eta Mikelek mahatsondo errenkadak dituzte gidari. Erritmoa jaitsi gabe, Mikelek ere lanaz gozatzen du. Niretzako poda da gauza politena, zeren eta urterako usten duzu dena polita eta gero beste lanak egiteko errezagoa da, eta orduan azkarrago egin dezakezu eta ardo edo mahats polita bakatera. Txiki-txikitatik Mikel aitonarekin joaten zen lur sailera eta pixkanaka mahasti zaintzari lotu zitzaion. Ni txikitatik ikusi dut nire aitona eta nire aita lanean zelaian eta upaletegian, eta niri beti gustatu egin zait. Nire aitonarekin denbora asko pasa egin dut hemen, eta bera gauza asko erakutsi zidan, eta denbora pasata gero nire aita ere bai gauza asko erakutsi zidan hemen zelaian eta upaletegian ere bai. Niri beti gustatu egin zait lan hauek egitea, eta nire ustez aita eta ama oso pozik dauz bere semea hemen lan egitea, eta azkenean beraiei asko kostatu zaion zer lortzea, bere semea jarraitzea eta berdinarekin azkenean poz asko ematen zaie beraiei. Samaniegoko Paskual Larrietan 21 hektarea mahasti dauzkate eta hainbat ardo mota egiten dituzte. Daukagun modalitatea dira biura, tempranillo, garnatxa, eta azkenean daukagu 80 urtekoak, 30 urtekoak, zeren eta batzuk nire aita jarri ditu eta beste batzuk nire aitona. Eta nire aitonarenak oso zaharrak dira, eta horiek dira mahatxo berena ateratzen dituztena ardo onak egiteko. Mikelek guraize elektrikoa erabiltzen du, baina eskuzkoa ere erabili izan du. Niretzako elektrikoa hobeagoa da, zeren eta bestea eskuak asko apurtzen dituzu, eta lan egiteko gero guztia txarragoa da. Hobeago elektrikoarekin azkarrago joaten zarelako, eta mozten duzuna garbiagoa dago manuala bezain. Mikel eta Miguel Angel Paskual Larrietako andeletara eta upeletara hurbildu dira. Rosarekin batera, laster botilaratu eta merkaturatzen hasiko diren ardoetako bat dastatzen dute. Mikel eta Leire seme-alabek lekukoa hartzea arro egoteko modukoa da bi gurasoentzat. Ilusio handia egiten digu, negozio hau guztion lana izan delako. Ez bakarrik gure lana, baita gure gurasoena ere. Eta jakitea norbaitek mantenduko dituela gure mahastiak, gure merkatua, kostata lortu genituen bezeroak. Norbaitek horrekin guztiarekin jarraituko duela jakiteak ilusio handia egiten du. Con ello, pues es una ilusión. Hilabete hauetan, Arabako Errioxa osoan mahastizainak ikusiko ditugu, mahastietako lursail guztiak inausten. Aurtengo uzta markatzen duen lehen zeregina hori da. Kalitate eta nortasun propioa duten ardoak egiteko, ez baitago beste biderik inaustea baino.